Gaur egun sare sozialetan da, holan pixkate modan dauen osagai bat. Galeper arrautzako, indanei eman diek osaltzeko, aguakatea galeper arrautzekin da horri biltzen dira. Burua jaten arrautzak apurtzeko, bestiak arraxa bada, kaskatzea hundi bat eta. Aguakatea doi historia daia. Baina, bueno, galeperrana egia da, guk etxean ez dauka goitxurek, jateko, ez dakizunentzako azala oskola gogorragoa dauka, naiz da txikiagoa izan, bestea baino, proportzioan, oioan arrautza baino kalori gehiago dauka, proteina gehiago dauka, bueno, proteina berdina, burni gehiago dauka, eta, bueno, urdun dauden jendean dago, eta interesgarria dan zerbait, egosita jan aldituzue, egosita 4 minutuan egosten dire, 6 egiten dire, eta hori bai, laban bat beharko duzue, zuek teknikan batero, baldin badaukazue, galeper arrautzak irekitzeko, txoriene@eitb.eus, idatzi. Segia da, bueno, nik uste dut, ez da zerbait egin diote, nik gogoratzen naiz, galeper arrautzak oindala 15 urteetik, ona bigundu egindala oskola, lehen askoz gogorrago ezien. Edo zu makalagoa zinen, ez, a ber, guain serio, barkatu. Bai, serio, esan, Jaime. Ustet gailun bat bada hola irikitzeko. Badao? Bai, holako, bueno, intxaurre txikitzeko erabili, gorritzen nahi naiz, barkatu, Lasaiz, Jaione, ni, a ber, kontratuan jartzen di, Jaione zirikatu ingo izu noizean behin, zuk doblea zirikatu berari gero. Ez dau problemik. Bai, gailu bat badau, Bai? Bai, badau. Bueno, bestela laban batekin, egia esan errezitzen da. Hauek aldarrestatu ingo ditugu, hau da, uretan egosiko ditugu, baina irekita, eta horretako inbar dituguna da, aurrena, jak, atarako ditugu, holan, banaka, eta gero, teorian, hau muitxuko dugu ura, gatzabotako dugu, ospinik ez, badakizuenik, galdarrastatzeko ospinik ez dudala erabiltzen. Ospina berez da, azkenean, ospinaren azidoak bilduta mantentzen ditu, ez du usten horren beste irekitzen, arrautza freskua baldin bada, nik ospinik ez. Ez zait gustatzen. Ni badakizu hemen, gauzak egosteko garaian da limoia eta botazioak eta horrek ez beltzteko nahi hau pixkat beltza jan, baina bere zaporia mantentzen.